Hola, aspaldiko, astu intzait grabatzia hasiera, orduan pusian grabatzet, ongi etorri zazpigarrengo kapitulura, Club Classics, eta zenei ekarriot gonbidatu bezala, Joseba! Así que ondo pasa kapitulua ikusten. Mua! Kaixo, Joseba! Egunon. Egunon. A ver, ez dakik noiz elzatzen entzuten hau. Claro, zazpiteretan ateatzea, orduan, egunon eguerdion gabon. A saber, nik janarria iteten nien ez dut eta hau, así que bueno. Bai, Ba, ez dakigu ze ordutegitan aizazten ikusten hau, baino kaixo, gure partetik, bale? Hello. Lehenengo gauza ongi etorri, Joseba. Ja, que guai, en plan, zeka ikusiet, se impone un poco, baino... Impone? Bai, en plan, ez gauza pila dazkatzu. Bale, egia, zuk nahi soberen ezagutzea zu da, bakizu pizkat hau nire kausa dala, en plan, buruan dakaten, erdila o laurdena. Baina, imponi huite uzuk uste? Bai, ez que hona ez tokik kutletan bakarrik, rollo, UPV-ko radioko tokian, que da, en plan, mierda bat. Eta hau da, como, marmarrian jartzegu hor, de repente, dekoragoa dago, en plan, Oscar bat, de repente. Literal, ez, nik egia esan, txintxik ez duguin. Ea. Egia que nik gonbidau bakoitzai, de hecho, zuri posmian izan dizut. En plan, etorri baino lehenua bidian daola beti zateietela. Kutria da, Osa, ez espero gauza guai bat, guau. En plan, de hecho, nei jendiak, osa, hau, behitu esan ninguet, porque inoiz ez dut esan. En plan, jendiak gonbidatziak lotxa matei. Ze kutria da, hau. Tia, baina ez que ze esperoko jendiak, en plan, dazkatzu, hogeita bat urte, y cero dinero. Ja. Es que prekaritatean, la verdad. A ver, páganos. Patrocinadoriak estatu. Literal. Ta, lehenengo gauza, ze baino lehenuo, hau komentabo merde. Claro. Biak monitoriak izan geha. Bai, entrenatzaileak izan ginen. Bueno, a ver, que gainean gu bilak, en plan, de fútbol. Bueno, de fútbol, saski... Ez que bale pizkat bai, porque hori genon, baina... Hori genon, hori zaila guginan iten. Hori ez eskualoia ditzen bada. Hori eskualoia ditzen bada, inin genon. Baina, hau, haze baino leheno komentagoin berdet, eta da, atzo nitzala, bugi taldeko begirale batzukin kedala, aizeali talde berri bat induena zarautzen, super majos, eta, nada, pixkat, galde unien en plan, abertzeite zuen, tal, eta esantzen, abuztuan junbertzuela, a ber, damitiko aizeali talde mendira jotean akuk esan nula hori nire koña ingo. Bueno, ni mendira jotean aizu daleko. Baina, rollo, bostegun, en plan, mendita, oza, ez mendibatea, mendita guk esan ningo. Baina, hemendik, jendia animau jutea, kriston majoa ian begiraliak, eta animau ingo jo jutea, no? Experiencia. Apunta berdue bugi, Instagram. Nola B-U-G-I. Vale. Orduan, Entzutan bezala. Bugi, así que, bugi, animatu, norbait bali madao mendia gustatzen zaiona, porque todo ondo pasako zue hori, 100%. Eta, bueno, Joseba, parentesi hauta gero, pizkat jendea galdeuko zeitegu hemen, eta zertaz ezein gogo, Literal. Gu txikitatik ezagutzen da. Osa, oso txikitatik ez dakit noiz ezagutu genuen. A ber, egia da klase diferentetan hasi ginala, orduan komoke ezagunak ginean. Zer beti, de toda la vida, beste klasean bali mazaude, como que... Gaina, hain txikia zaudenean, en plan, no te relacionas. Hori da, como, beste klasean zaude, en plan, oso ondo jutia bizita, baina beste klasean zaude eta nire klasekoa. Beef. Literal, A kontra B. Ez dakit zuek ze klase zinazten, baina ni beti B izan naiz. Ian ni izan naiz beti B. Zuaz zinean An. Ni An ez. Ba, eta gero izan zinean B eta B. Nerekin. Baina, bai, feka, literalmente. Bueno, ni batxin ez nintzen izan B. Hore, ez que batxin zeuden A, B, C, F, G, H, J, K denak. Baina hori, hasi ginen lasaien eramaten. Ta, egia da, como que gure laguntasunean, ez dutu egun gauza izan dela musika. Bai. A ber, azkenian mutien artetik gusto en komun gehienak ginen ari. Hori da, oza, adibidez, lehenoko kuadria jotezian igual futbolea ibiltza daula, eta gu batzuen, zaila guite ginean, futbolea jolazten da, tope ondo pasatzen genuen batutan. Ni eliminatuta. Horratik nire, bai, ordu lehenengoa jute ginean, baino,
Gero, pues, gu ginean pipa jaten o lo que sea, da beti musika, bideoklipak ikusten, eta hola. Eta pixkat horrek lotze zigun, eta lotze igun haindikan. Haindikan de bai. Hori da, eta pixkat ontaz gatoz hitzeitea, musikataz. Hori da. Ze nik uste hitzein inberdula gure evoluzioataz musikana. Bai, porque evoluzio bastante antzeko auki egun ikusten, no? En plan, porque bastante hace ginean bilak, pop girliak entzuten rollo 2011, 2013. Porque ahora se sean como disco haundi gehienak, rollo, bueno, Teenage Dream da 2010rekoa, hola? Teenage Dream egia. 1989, edala 2000, hori no sé. 2013 ustete. Ez, 2000... Por ahí da, 2012, Hortikan. Baina, egia da, beti euki deula, bueno, txikitatikan euki izan deula fijazio hori estatu batutako popan. Bai, sobre todo inglés, electrónica, hori da. De repente... Ta, beti, oza, esken neik gauzatek penazko mate dago esan inberdet. Leno, eta esuritzen diskuai eta bideoklipai foku gehiago jartzen zitzaioela. Bideoklipai 100%, porque hain bideoklipak ez asko ateatzen, porque YouTube ya berak adijoa eta hain TikTok... Bueno, baina berri zaida bueltatzen YouTube. Bai, adibidez Sabrina Carpenterrek asko kurratzen ditu bere bideoklipak. Pobre Sabrina. Baina gehienak ez du kurratzen, porque ez ikusten dez. Bai, a ber, egia da zoritxarrez gaur egun jendia eta ni barne, eta nik uste zure bai barne, oza, nahi gabe atatzen zaigu, baina ez balin audioako bideoak ez balin maue 3 minutu baino gutxi jo irauten, deskonekta guitezu. Bai. Eta espero... Rollo ez del Cain, que... ¿Sí? Ez del Cain, en plan... No es que rollo Lana del Rey, Trans, no sé qué. Literalmente, behat minutu kantak iteituta tope famosa. Bueno, eta FK Twix. Es que Twix tiene sus cosas. Bueno, nik FK dit, o sea, FK Twix. Claro, sí es fake. Literal. Baino, esan berrakat, espero hau ez gertatzea marmarenekin, ze marmarenekoak 30 minutu gehiago iraute ditue, espero ez aspertzia, oza, segi hor, jarraitu hor, entzuten bai. Baina, aldo ikusti igual, 3 minutu eta 10 aldiz, de repente. Ja, hori egia da. Pero bueno. Hobeto da dana seguido, nik uste. Nik uste bai. Disko bat bezala. Ez que diskoan... Ez que pena mate, gaur egun diskoak ez diaia inbestera maten. Nik leheno diskoak kolekzionatzen ditune. Hori egia, fizikamente ez diara ematen, baina nik uste toain bai da hola berskuratzen, rollo viniluak asko, en plan, porque oso polita gehatzea. Bai, eta rolloa estetik. Oso karoak dira hori, nik bardakat. Nik literal, no voy a comprar más. Erosinun tokadiskosa. Bai. Osa, nahi beti gustatzen zait, como full experience diskoa entzutena, nun diskoa fizikamente kasu, jarri entzun. Spotify, YouTube da hori oso ondo dago, baina nahi gustatzen zait full experience hoi. Nun, diskoa erosta jutezea, dendan esate izua no ez... Ilusia den jutetzea, ez dakizu nolakoak dian trakak, no sé qué. Karo, ez dakizu nola juguan, askotan ebai diskoak gauza asko ekartzeitu, argazkiak... Hori ere jendeak asko burratzeu. Posterra, eta hola, que igual jendeantzat hau ez da ingarrantzitzu, baina nahi full experience hoi disko bat entzuteko, artelan bat entzuteko, ezinbesteko airutzen zait. Bai, azkenean artista batek kontzeptu bat pentsatzeu, disko bat. Era bat. Depende ze artista ere bai adibidez. Bat jalen diskoa, pues da, single kolekzio bat, que oso ondo dago. Hori da. Todo hits, baina ez daka kontzeptu bat. Ez que ez daka ez da, en plan, hit ez dan kanta bat. Claro, hori bai. Ez que bat dian horrena da. Baina asko tardatu gozagat. Bai, bat dian, disko berrian zai gaude. Rihanna bezala, Rihanna. Bueno, Rihanna caso perdido, ni gustez. Pitufuan kanta hori. Eta bezit Black Panther entzun. Vale, baina Pitufuan kanta hori. Ja, en plan, Dark Diva nahi du. Eta ya está. Ja, baina. Taylor Swift que bai. Ya empezamos. Voy a hacer shady con eso. Vale, Joseba danik beef importante ateuki genuen, dau konta hoen goetxe bestela, ezingo eta horlo guztua, eh? Claro. Tanik ustez bakizula nundikani joan. Bai, kainan ni azteko naiz galtzen, porque bestia da... Kontua, Joseba dani, beti danikan kriston ondera mangeala. Baina txikitan genekan beef bat, zala, ninitala, Swiftia, eta bea, Katie Cat. Bai. Katie Cat ez bali makezu zer dan da, Katy Perry fana. Bai. Minuto de silencio. Minuto de silencio. Por one for free. Ella pena mateitela Katy Perry. Tía, en plan, nik uste tonta da la talla. En plan, yo la tengo mucho cariño porque vea que en Así Night, no sé qué, Teenage Dream me encanta, Prison me encanta, Wings me encanta.
Smile bere gauza grazka, bere gauza ona grazka. Eta One for Figure bai, en plan, hijatzet Gorgius, de repente, ani en plan. A ber, nik ez dut hainbeste jarraitzen bere diskografika, baina bai egia dela, que gure generazioko performance onenak behakin ditula. Hori egia da. Eta gaur egune bai aidala, como... Bai. Zerbitzen aida, en plan, zerbitzatzen... badaki nola jarri puestan estena bat. Bai, baina pixkat, hol gau da, soinuan aldetik. Soinuan eta Doctor Lukekin kolaboratzea, pues no me parece bien, honestamente. Que Kim la segre berdina edo. Eta jende asko berdina edo, en plan, doia kate Kiss Me More eta hola ere Doctor Lukekin da. Eta jende asko kritikatu bakarrik Katie, porque batutan dala la puntximbol. Baina, ega nik gehien danak kritikatu ditutela, en plan, Doctor Luke, eto neon industria. Fuera! Kesa... Frikesa, literalmente. Denak esan alde. Nik uste barka, baina nire ustez erdiak ja deskonekta bengozo, porque... Ez que, oso referentzia bai, nitsuak dira, baina... Bai, ez bari maso harrapatzen gure gusto musikalak dira, gure mundua da, eta Google da kaso, aldezo marmarrean ikusi, eta juna aurkitzen zein da, keixa zein da Dr. Luke. Ze hori, garrantzitsua dare bai olako gauzataz. Bai, eta azkenean musika kontsumitzea ere parte etiko bat dakaz. Rollo, Chris Brownekin de berdinak eta jende piako handikan Chris Brown entuteu, Rihanna intziona ignoratzen. Baina, bueno. Bai, ez bari mazan ezer gertatuko bezala. Bai, baina atzeko historiak bai kontuan euki berdiala. Pues adibidez industrian, emateu gure bai industriako, en plan, emateu, que somos unos sabios, hola, ez dakau ideaika, baina bai egiala jarrita, gure frikiera hori euki deula, eta jarraitze deula, eukitzen nik uste. Bai, hori da. Gure guztuak nik aldatzen jundia, bizkat. Bazia berdina izan da, baina egia da... Bona berdina, Katy Perry da tira. Vale, okei. Baina Taylor Swift ere bere parte problematika daka. Well. Mira, nik gauzat ezaguzu, baina Taylor Swiftekin pizkata zarren. Eta gaina, jet bat daka, en plan, azkonta mikontzu. Es una rica, jo que sí. Bai, diruaka eta... Baina, esan berrizuna da Taylor Swiftekin azarrena, hola. Zergatik? Esan ingoet. Bai. Taylor Swiftek, bueno, eukizun movida bat bere musika, bere abestian permisoakin, eta bere diskoak regrabatu intzitun. Berez grabatu zitun, zero. Guztiak ez. Guztiak ez. Karo, grabatu zitun denak, batezik eta bat hori da nire favorituena. Eta da... Reputation. Bere disko, estetikamente hoberena da, en plan... Estetikamente da dena, letrak... Bai. Romanticona, ¿no? En plan... Y enfadada. Enfadada. A mí me gusta la parte enfadada. Baina, jendeak ez datu Joe Alwinen gauzak ez titulan nahiko gorau. Eta hor da, rollo, Gorgeous, King of My Heart. No sé qué. Nik esan berra dakat, ditu kontraportada ze polita. Bai, ez polita. Portadak ez ditu ondo egiten Taylor Swiftek egia da, baino zaila huitea joseba. Tia diruak, aldu, beste... Beito, eske, ontaz hitzei dizut full experience eta espada batean, pues te sirve con un póster, firmauta dao, nik firmautakat, zupakazu. Baina, rabia mateit, zen erostez izan da, behakin un disko boom bat. Azkenean en plan beha zeon de caída. Eta bastante ondo salvau. Eta internetak min asko iteu dena dakigu, eta behai adibidez asko, beak asko sufrituzun internetean, jasozun, komentario txarroiet. Bai, en plan, hate. Hoietan, hate asko jasantzun. Eta teazun disko hau, denai hola iten, eta nik pertsonalkire epoka hortan neon etapa baten nun. Piskat, mitiko ez dakit bizia zuen hau, baina azarre zaudela bizitzakin. Bai. Ez dakit nola zan, rollo adolescente... Bai, adolescente petardo. Piskat Billie Eilish hori izan zan. Bai, bere epokane, bai. When we all fall asleep, where do we go? Ez dizut bezan. Claro, Billie Eilish en kontzertua jontzea. Billie Eilish en kontzertua junaiz. Bai. Zenbat neharri nun. Normal. A ver, ni Joseba, es que, ez dut, en shock segitzet. Gure paretikan pasatzezan. Claro, baina gradetan zuen. Gradetan neon baino. Grada pertsona edo pista pertsona. Galdera hona, Bai. A ber, es que nik gauzat esango zuen, baina asko dependitzeu estenarioan eta pixkat artistan kokapenan. Vale.
Ni naiz full pista, Bai, full pista, baina adibidez Bilelesen kontzertuan grada batek eskertzeizu. Bai. A ber, gerturatzen zaizunean, ez? Ja. Baina, karo... A ber, hobeto ikusten, baina ez da como... Ez que zan... Ba, estadioa bali mazan, ba, erdian zen, orduan sekan, como ikuspuntu denetatik altzitzaion ikusi, baina, karo, behian bali mazaude, bali mazau puntu baten ez diuz ikusten ze behian zaude. Eta, gara eta bali mazaude dena ikustezu. Adibidez, Rosalia baten, Rosalian motomamira junginan nian, merezizun jutiak, eta pista itela gaina behatzi orduko antelazioak junginan. Gehiago junginan, baina... Nila mara guintan, baina, bueno, da igual. Eta lo hartu genuen kolan. Eta bat, kristonen muskiak ezun, ezak ino izan, ustaia zan. Bai. Ustaia zan, kriston berua eta junginan behatzi orduko antelazioak. Nik Olivia Rodrigorekin Olivia Rodrigokin enik Barcelonan iguala, Oso, Olivia Rodrigokin gaixi pasan, bai. Eguzki asko itez. Eta, bueno, maiderrekin egon, eta jumer ginen turnaten, en plan, bat supermerkaua, no sé qué, tal, pero bueno. Ja, nik hor gaizke pasatzeet, hilarantza dorean dola, komunea juteko. Claro, es que ezin dezu moitu. Osa, komunea juteko. Nero ustez komuna jarri berko zituen rio portatiles dela. Jartituela bat eta baina ez naikoa. O jendeak ez etxile, en plan, lastai danak, ite du pakto bat. Bai. No juteko eta jazta. Ez que, hilaratan jende gaizto askotea, Hori ere gila. En plan, guri Olivia Rodrigoen ama batzuk kolatzen, eta en plan, ama batzea. Tienes que enseñar educación. Bai, eredu izan bertzea. Bai. Hilaretan jende gaizto askotea. Bai, gehiagin. Gu barne, batzutan. Zu bai. Argauza eta mitu berdete. Nik bat jalen kolaguntzen. Bat jalen kolaguntzen, bale, nik ireli zene bai. Bueno. Ya está. Baina zu graba dakazu, en plan. Graba da nika, baina ez genuen ulertzen zeudela, 3 kola bezala, eta 3 toki berdinara matezi zuen. Ja. Osa, grabako da pistako jendea toki berdinetik sartzen zen. Nik ere egia da gaur egun, osa, lehen osala dena pop inglesez, artista estatu batuarrak, baina unian azenitarian bereziki, ez dakit, uniko lagunagatik anola, inguruak grazko ditu. Inguruak azako diteu. Euskal taldiak taola entzuten hasi naizela, ez dut nahi esan lehen honitu nik entzuten, baina... Bueno, nik entzuten entzuten. Baina gaur egun, ba igual bapatean, batzutan Billie Eilish jarri berrian, ba igual bapatean, aldizut Merina Gris bat jarri, Bengo bat jarri, J. Martina bat jarri... Bai. Eta ez dakit, horrela pixkat begiak bezala irekizkigu, nik uste. Bai, a ver... Balora hemen dakauna igual. Bai, eta kontzertuak askoz. Merkiagoak dira. Hori egia. Eta, en plan, nik uste en plan musika interesantia, eta hemen, aparte de esan dezuna, en plan, J. Martina, Merina Gris, Mirua, que komentau beno, asko gustatzen zuten. Diskazo. Bai, a ver, Los Coprinces, es que ni obsesionauta nago, en plan, azkenengo diskoak Totosakin, en plan, gaina, TikTokian atazeteten Toto de Osakidetza. En plan, izenan titulua da, como Mastermind, eta bakarrik gauza bat da beak aldu nahin. Bai, rollo, en plan... beria dana. Oso beria dana eta oso espeziala dana, eta soinuare oso kurrauta dago. Bai. En el sentido de que ez dezu olako reggaetoi bat inun entzungo. Ja. ¿Sabes? Bai, egia da. Osa, eta ere bai hori... Eta referentzia horiekin. Eta ere bai, azkenan euskeraz, ere bai talde piatek, osa, gero osa talde gehiagia animatzen ba euskeraz abestiak, eta da, kriston gauza guaiak ateatzea, eta euskal musika tradizionala modernuakin lotuz, batuz, en plan, atatzean mezklak bai oso guaia dira. Eta nire, pixka begiak irekizkit egia zan. Josebak TFG oso guai bat indu. A ver, oso guaia. Oinakan ez dago bukauta gainar, portaje bat. Bueno, ez dago bukauta. Pero bueno, a ver, eski ni martxan ez dago bere. Karo, gradubiko itzaite guardun berandu entregatzeu, baino, mesez erakutzi. Ai, zein he venido a hablar de mi libro, Pluma de Puta. Explikau pixkat zertaz di joan lehenengo zure TFG eta gero ya erakutzi. A ver, berez TFG zan revista batin de periodismo especializado, tenik aukeran un música. Era en plan... A ver, como no música aukeras, o sea... Bai, obviamente. Bueno, cine de pensado nun, baina zailo da en plan kontaktatzea zen. Bai. Nik uste bai. En plan, sí, que eso, ¿no? En plan, ez dago inbeste referentzia nik uste. Ja. Orduan, inditut, bi elkarrezketa, Mikosesekin eta Zabilkotekin. Bai, bueno, bitartian. Show. Hori da portada nahi bazu, como erakutsi diseñoa. Lehenengo pagina ez da bukauta. Oso guaia da. En plan... Argat, zuek zazte?
Nere lagun bada, nere bilagun. Ai, Andrea da, ¿no? Andrea da, eta hori da Mariana. Bueno, Cuando sin verla. el modo de la música cambia, los Ya, ez irakurrik lutzen vale, bueno, barkatu. Erakutsi, bestela, bira. Hau da, indizia eta mini introduzioa joa, ez da duguna. Shame on me. Hau da, mikosirekin elkarrizketa. Bai. Mikosis. Las mejores, oso majak dira, en plan... Bai, gaina gure daia daka. Baina, pizkat zure tefegia dijoa, talde... Talde como underground, de repente, Herrikoak, sobre todo. Bueno, quiero dar Amoren kronika bat, ez da Euskal Herrikoa, baina Euskal Herrian entzun kontzertu bat. Hau da, kronika de Jofe eta Kalipotxo. Jofek bakizu, barka hoe? Bai. Bakizu Jofek gure fakultadian ikasezula? Ba, ezik. Azte ikusten nion, en plan, rollo. Aula de estudio dan horret esan. Eta kafeteian da hola? Kafeteian ez nion ikusten. Pero igual gu beti kafeteian ikusten nian, sin más, komentau ite. Hori gira. Hor reportajea, igual, las páginas negras, son en plan... Hemen reportajea... Andon. Coming soon. Bai, coming soon. Eta gero hemen... Zalko tenen elkarrezketak hemen ninon, en plan, Iruputzu gaztetxean, que tope majose bai. Iruputzu gaztetxean oso kontzertu guaiak ekartzen lehenkoa. Bai. Lehenkoan eontzian, oza, nijun izan, de hecho, Martin de Marte, Itaka da nakar, gau berdinean oso bai. Eta Itaka, bainekala entzun da, bai. Da hon nahet komentau, entzundan eskan Itakakoak, baina inoiz enitun zuzenean ikusi. Eta gara honetan, en plan, asako guztu zitzen da, de hecho, Itakakoak ikusten nahi balin mazazte alde zueto, herri nahi balin maz. Oye, tope guai, esango zan bai ekin itzeitia. Oye, bai, que vengan, oke, gainamen guatia, oza... Baina gazteo diga. Gazteo diga, en plan, bat gutxillo, no? Bai. Ez que nik holako jendea como guxite duple bizitzakin. Eta hori da, azkenengoa, bueno, Airun analizia. Airu tope guai da, rekomendado, en plan. Airu, bai, talde bada. Eta hori da, Amore. Amorena, vale. Amore la mejor. La verdad, Amore, zer gustatuko zita izan fia, ez dakit entzun duzun. Porque da como pop. Pop. Bai, oso pop. Rollo experimental pixka, pero bueno. Bereziki hau nahi nun komentau jozaki, porque igual esatezu gai bere TFG erakutzi du. Ja, bai. Nahi nun pizkatek antzia zenik, Joseba izakutzi dut betian ikan da, bakit hauengo bali mazun oain dela 5-6 urte. Hau, artista hauek etzean hango da, hongo zehala... Bai, en plan... Katy Perry, bla, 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 bla. Eta guaia da ikustea, como, aldaketa hori, ze, zuk esan desuna, entorno gai asko egiteu da, nire adibidez, ba, Bilbon hola, hemen otzuk esot, Bilbon hola, nire klasikokin daula junez, kontzertuta daula. Claro. Ta... Zigaina batzuk gratis dia, eta como... Bai, horrek asko egiteu, baina, jo, oza, eta gero ere, bale, que Billie Eilish, en plan, ikustezua dala, soze, gigantea, baina gero ere bai, hemengoak gauza gigantiak gara dituela egin. Bai, bueno, Txilmafeko despedidan nahi asko guztago zitzaiten, porque gaina izan da como festival bat... Oso guai, no? Bai, izan dian, ordu asko. Gaina Metrika azizun, que Metrika me encanta, la mejor. Eta Eusko Princesekin totainak kuantau son, en plan, momentazo. Eta gero entzian, como lau ordu de after, tope guai. Gaina, Brabak, DJ, gaina... Ai, bakezu DJ janatela izan. Bai, tia. Ba, izan ez que tampoco tiene... Misterio. Itxoin, promoen web. Venga, bai, esan. Sola eta Potsola DJ, contrataciones. Nire lagunak dira, oso majak, las mejores. Ta Norman Bates bai, oso majoak. Norman Bates? Bai, nire klasikoak dira, ez nezian beste. Vale, apunta goetugu, Txola eta Potsola. Sola eta Potsola, Mendarokoak dira bila. Mendarokoak, eta Norman Bates. Norman Bates. Bai. Vaya que estamos DJ jaleo. Zarautzekoak. Vale. Nere bizilaguna, nire finita. Haupa DJ jaleo. Baina, nahet izan, plan guztauko zitzaiten. Tia, ba, ez que ez da inzaian ikuste datu, no sé. Ez que nera metxa izango zan, eta hau esan ningoet, itia, boiler room bat, ez dakit pakizu zer dan hori, boiler room. Ez que hori tope guaia da. Osa, zimaz da, DJ bat pintxatzen otia da, jendia inguruan dantzatzen, hori tia zarautz baten, berdin dit nun, eta ni DJ bezala. Pendrive bat jarri beran emat jarri diten, berdin dit. Eta jake boiler room eta gauza eta zaigan itzaiten da, rabetala. Ez dugu itzein, Miss Charlie XTX. A ver, yo la amo. En plan, de la popstar actuales, nire uste sobre nada. Addison les he comentado una. Addison Rae. Me encanta. En plan, azkenengo disco, me encanta. Asko gustatzen zait. Everything is money. Money is everything. Bueno,
Baino, Addison Rae oso ondo, diskoan oso atea ondo. honta diskazo da egia, Bai. baino Charlie XTX. Bai, a ver, es que lehen Charlie urtean pasaitzea. Brat izan tan, como... Lehen urtean da nire ustez, aurten eba izaten nahi da, ze udaran desente kontzertu ematen nahi da. Bai, baina ya está, ¿no? Bai, vale, baina nik ez nahi bukatzia. A ver, obviamente, baina, porque ni Charlie cariño asko daka, porque es que jarraitzio, pues, desde Beti Boom Club, anika, ¿no? desde Boom Club, desde Famous, Sucker, 1999, no sé qué, How I'm Feeling Now. 2089, Troye Sivanekin. Bai, hori oso ona da. Osea, infravalorada ez kantatzen zuiturrean. Ja, ni gauzat esan behar dizuet, baina hau ja pizkara erabilikoet esplikazio bat emateko, ze Vale. jende askok marmarrean ikuste unean beti kantetan daule ikuseko Charlie XTX erabiltzetela, jendeak esango que pesau, no? Gama zoan Charlie XTX, baina pizkat bai oinarritu nezela bere estetikan. Ez bere estetika de berdia eta gauza denak, baizik eta bere aktitude ganberra hortan de niñata, de brat, igual ez dezu ikusten inundikan referentzia hori, baina nik badakit badaola, eta zure bakizula badaola. Bai, obviamente. Eta eske nahi asko aldatu hit, Charlie XTX, Bai. Osea, disko hori nire uste izan da, bai, un antes y un después. Rollo antes de Cristo, después de Cristo, pues antes de Brad, después de Brad. Bai. Ta musika arluan, jende asko inspirazio modura asko lagundu jo. Bai, a ver, rollo corriente hiperpop batea zana, sobre todo Españan, en plan, rojo eta olako jendeak bere, en plan, Sophie, Aiku... Sophie, bai, AJ... Caroline Polachek, que yo la amo también. Amo. Baina bai egia dela, que izan dela diskazo bat, merezi zitula Grammy denak, baina bueno, Beyoncé beti hor dago. A ver, Cowboy Carter zan. Renaissance bali mazan... Renaissance bali mazan, ok, baina Cowboy Carter, bale, oso no dago, baina... Ja. Beyoncé, ja. Beyoncé asko daka. Repartiu. Bai. Osa, banatu gauzak dena zuretzat ez. Osa, Charlie ere bai beti hor dago. Claro, es que Charlie ez da hainbeste nominauta. Adibidez, Spring Breakers kanta bat de que el Grammy-ta jungoa, eta jendea disparauko jola, porque no se da nominan nunca. Ja. O sea, oso infravalorado. Grammy-ana bai dala... Pero bueno, sin más. Asko, hori dena gero dirua da. Bai. Eta asko, tentazio hortan erori baino, nahi haue ez irabazi ezerta, dignidade horrekin gau. Literal. Guañendo de categoria bat, rollo de portada de álbumes, eta que ikusi-zun. Charlie irabazizun, no? Ez, o sea... Apakailin irabazizun Charlie ikustete. Bai, que ni idea hori. Baina egin duet, kategoria bat rollo de solo portada. Eta entzuen como top 25 eta Brad. Hombre, es que Brad da, es que igual ez del jarriko argazkikan. A ver, beiratu Googleen. Beiratu Googleen da berde moko bat. Bai, berde chillón. Moko, vale. Bueno, moko... Bai. Eta Brad jartzeu. Literalmente letra borroso batzukin. Eta 360 kanta. Bai, ikoniko. Oso ikonikoa da, Julia Fox. Es que referentzia oso nitzoa dazkatan, ikusten pizka mainstream ezagoen dula munduari. Bai, baina, eta pizkat je bai... Rachel Seno videoklipan. Eta Emma Chamberlain dago videoklipan oso nada. Baina hori que ezin un podcasta, oza, kapitulo hauin, Charlie XTX, obviamente. Gabe. Eta estetika nik desan dizut pixkat Motomami gogoratu itela. Bai, sartu bat hori esan dita, inoiz ez dut, nun. Baina, adibidez Motomami, en plan, zan, dana txurilla, eta beak pintatzen gauza. Ja, egia da. Ordon da, como vibra hori, no? Bakizu gero zuk pinta berko zula, no? Bai, gaizki mate zaitu hori, ez juzgau, gainean hemen gehatzea, no? Hombre, claro, zeingo eta. Ja, borrao, bai. Ez, Joseba. Itxuzia gauka. Que no, tope ondo ingozu. Gure ustez, musikan golden era izan zan 2013. A ver, obviamente, baina horre gu aurra ginalako. Gehiago apreziatzen nuen nik uste. Eta gure aurrenengo aldia zan, en plan, musika entzuten, no sé. Hori egia, eta letrak inventatzen inglesezka baina baitetela, baina, bueno, bidetzen konzertuan asako inventau nuen. Bueno. Bai. Baina, oain nik uste bueltatzen ari dala. Rollo, lehenoko, diskoan garrantzioi, bideoklipak, porque batzuk bueltatzen ari dia bere bideoklip guaiakin. Porque ez de komenta, baina, Amaia ez du komenta, egia da, nik pentsatu da. Amaian bideoklipak. Bai, ez que gaina daka bere mutilak oso ona da horretan, eta kontzeptuak oso ondo dazki eramaten rollo psikodeliko y tal.
bera, azkenengo diskoa... Que no le quiero quitar el mérito a Maya, obviamente, eta bea da un artista, demostratu du beste diskotan, ez du behar inorre Eta laguntza, demostratu baina- du bere estiloa jarraituz eta komertzial mundu horretik anatea eta Bai. aiala gauza oso gaiakin. Hostia, es que bere azkenengo diskoan nire ustez Auxiliar. Espainian auxiliar negarra Mozart. zenitan, en plan, zelan nire ongo saltzen, amain diskoan zuten, eta negarra zenitan. Eta como, ez da momentuak, pero bueno. Auxiliarrekin, literal, Bai. Oso oso Disko guztia, porque gaina gaiak oso denso. Bai. Densoak dia, baino, itu como de una manera tan concreta, rollo, en plan, bere munduan sartzea da, no sé. Tare, bai, ikuspuntu ezberdinetatik anitzen. Bai, hori oso Osa, gaia ez da da. penguan osoan lehenengo pertsona. Igual, zaizu itziten lehenengo pertsona, baina, como si fuese pea, bere ama, O bere amonare bai, fantasma. Orduan, hori bai oso kuriosoa da. Baina bai, esan dezu erroportai bat, ikatzen zaizula zenena ba. Bai, nahetin como... Hemen ontaz aira itzaiten oain, Bai, gaztetxean garrantziataz, baina garrizketak inberritut japatin dut txola eta potxola polmena laguna. Eslei... Orduan gehioen berritut. Nik uste norman behitzola, o takikardia eta... Ja, pues ya está. Aizu, hemen, osea... Ez hau zuela metu zuen dikando beto. Literalmente. Gaina konfiantza gehiago da, como, no sé qué, nik uste gauza gehiago aliela kontau. Eta bueno, ba, it's working. Bai, ya está. Baina, bueno, denbora dakat. Ba, listo, oie. Osa, hori da importantiena. Bueno, eta kapitulo honekin bukatzeko sekzio bat sortu deu. Dala gure bost disko gogokoenak. Ai, que bonito! Txotxo. Barkatu, en plan, ume bat bezala nahi dut. Gure bost Disko disko gogokoenak. gogokoenak. Bueno, ba, zinko beha. Vale. Egia esan berdeu. ¿no? A ver, Es que nik esta, es que oso zaila da, nire oso ustez. zaila da kostau entzegu da artista asko kanpoan utzitugu barkau. Ez da zen Bai. pertsonala. Eta, en plan, nik azkenengo urtekoak ez nahi zaila ezko kontatzen, Claro, porque da como, tengo que reposar. hori da, guain dikan entzuteko Bai, en plan, dauzkau. ez dakit ze poso eukiko guen nire buruan. Hori da. Baina, bueno, aurrerago badakau beste top bat itia da, berrizu Obviamente. etorri, aber nola unan Katzu. TFG, eta gauza dena. Bai. Bueno, lehenengo... Es que, claro, neigre ordena este pensau, nik bost. Vos, Esango pues dut. sin más. A ver, Aboleo. a ver, más o menos Iguala azkau. batzuk igual agazkau. Melodrama eta Motomami. Melodrama da Motomami ba azkau. Bai, ez Motomami... melodrama oso nada. Motomami... Virgin, que oain... Virgin luze gure favoritoenetako Por ahora, bat. What Was That the Man of the Year? Azko gozau zesio. Baina esan berrakat, melodrama gala lordenak Claro. eskazo bat, eta Motomami dala Rosalianak. Nik uste hori ere bai gure gogokonetakoa dela, ze konziertua jundina. Bai. Horrek asko ditu. Eta asko markau zuen, zan gure lehenengo uniko... Esperientzia hori, Esperientzia, bingo, no sé qué, tal, bai. bai, egia. Bueno, ba, bostetikan bi bazkizue, melodrama, Bai. eta Motomami. Motomami. Zuk? Nik dazkat Brat. que Ah, obviamente- Brat ez dakit zujar gezun. 100% Brad. Es que Brat, bai. Es que Charlie la amo, eta nire ustez bere disko berena da. How I Feel Now de oso ondo da, baina en plan, bere estiluan perfekzionamentua Braten nahi hau da. Rollo Klaus, Anthem, Party Bai. for You... Bueno, bideoklipate hau gain dela gutxi. Bai. Basekan, baina nik uste Bratekin lortu dula ja benetan, ez dakit, xose... Osa, despegatzea, desmelenatzea... Bai, nik uste lortu dula bere zeio bat aurkitzen, no? Bai. No sé, Como esatea, ba, bueno, Charlie XCX honekin lotze deu. literal. Ba, Katy Perry Fireworkekin. Bai, Taylor Swiftei, Shake Blank It Off, Space. Black Space dago denak. Charlie XCX zoritxarrez, ba, Boom Clapekin lotze genio, baina guain... ja, bai. Baina Erakto eai no diario. le gustaba, orduan nik uste oain lortu gula, Bai. Bratekin lort. Nik uste hori bertzula. Bai, que se tenía que desencadenar. de eso. Total, bai. Aunque va a indicar jendeak bunkla pesatu. Bai, Eta mesedez. I love it. I love it da bunkla pasaria, espaldi. Ya está. It's Está. over. Utzi. It's over. Ta bueno, hiroiek bale, baina gero bi, azkenengo biak, ezberdin Bai. askau, hasizu. Vale, nik hartu dut Prison, porque egia da asko Prison. markau zila, porque nire lehenengo diskoa izan zen en Zerena. plan fizikoki. Hartu nuna, Katy Perryna, porque izan da como nire boom de música entzun, no sé qué, Inglesez. Roar, Dark Horse, es que oso kanta hona gazka, Walking on It, Legendary Legendary Lovers, Lovers. nire lehenengo kanta ikasi nuna como buruz, gaina da como pixkat rap, oza, nire Bai, total bai. asko zan, gaina inglese zan. Legendary Lovers kanta ikastia, Bai. erronka bada.
Bai, eta ondo esatia dana. Ta gero, bestia? Eta gero bestia da, zaila da pronunciatzeko. Desire, I want to turn into you, de Caroline Polachek. Vale, Caroline Polachek, Desire, baina, Bai, baina oso hona da, en plan... Zein da la de Welcome to my Island? Welcome to my Island, no sé qué. Bestia nola zan? Daka Vanessa Ryder. Hori, Vanessa Ryder. Bai, hori oso da. Bai, Carolina Polachek ez dut asko entzuten. Bai. Baina entzun entzutenak oso gaia dira. Oso gaia, eta es como concepto oso gaia. En plan, porque va como sobre el deseo, en plan, sé capadazkan de Desire. Ja. No sé. Oso pentsauta da eta bere estetika. Aukerak eta unak. Bai, osea, bastante en común dazko, orduan bai. No me vas a juzgar. Ez dizu juzgauko. Ta ez bale maganetun de eukiko, inoizen izun juzgauko, ze bakoitzak nahi du musika entzun berdu. Ta, errespetadun berda, Ta, bueno, negiak, leheno aipatu zuten Reputation, nahi honek asko markau dit, jende asko badaki, diskazo bat izan zen, Grammyak ez zituen ez da bat jaso berdin dit, baina bai egia dara merezi zitula, berizeke album del año, baina asko markatu du, eta entzun pedazo gira diskonekin, de hecho Charlie XCX telonera bezala juntan, baina disko hau Slay, eta ez, bueno, igual ez deso ezagutzen, baina Look What You Made Me Do kanta disko ontakoa da. Eta gero hau esan inberde. Claro. Es que bastante markau zizun. Zuk esan dezun bezala zuri Prismek markau zizun. Zure lehenengo diskoa entzute zen. Una ingles ez tal, nei Miley Cyrusek markau zin bangertekin. Eta denak esango zuen, ai ama, epoka hortan, zitope guarra zan, oso epaitua izan tala Miley Cyrus epoka hortan. Igual urtiak gatika monopimia da mairu, oza. Oso injusto izan zen jasozun hate guzti hori, ze, bueno, gero mutil artistak gauza okerretitue, eta ez da zer esaten. Eta nik uste Miley Cyrusek asko lagundu zula, jendiai benetan nahizun hori iten da, basure aldegan hori ateratzen, eta pixkat azke izaten. Hoi da. Osea, porque zetorren Disneyetik eta olako zerbait itia oso disruptiboa zan beretzat. Hannah Montana oso mugatuta zeon. Eta bere identitatea como pixkat lortzeko nik uste Bertzula hori. Bertzula hartu ganderro bat, Ilia moztu, eta esan behitu bani naiz mingaina da esan berdin ditz esate zuen. Pixkat niña buenan kontzeptu horretekan ateatzeko. Obviamente, porque beharetan hori. Etan, lo que pasa que denak uste zuela hori zela, porque Miley Cyrus Hannah Montana zan. Bueno, da, zan. Referentzia bat da bere publikoantzako, porque bere publikoan jasotzen asko, ¿sabes? Eta nik uste nahi edadia. Que bai, que azkenian nik uste, en plan, cuando vas growing up, ez ikuste zure pasaua, beste bege batzukin. Bai, baina egiak diskazo bada. Eta nahi, oza, asko markau dit. Tabakit baiztatzu ire bai, Sarai hemen egon zana, fan, eta Andrea ere bai, fan, eta Joseba ere bai. Bai. Fan, eta diskoa dakat. Diskoak seguro jende asko ez dakala, banik badakat, eta hau pentsat, oza, zarra nahi zenean, marka hongo eta zan, nena. Piskat pegatzeu. Bai, escondamente bai. Bueno, como moreo como de la gama. Ai, micro ahí. Lase. Hola. Ba, bueno, nik usatu nahi amaiera eman berko diogula, ez? Gure top bosta jakin dezue, jarri komentaiotan zuen. Jarri komentaiotan zuen top bosta, en plan bildure gabe idatzi, o jakinara ziguri zuen top bosta, ze plazera hundia izangoa, ze, oie, musika, igual musika deskurritze deu. Gazteakoak tabakalera musikan eguna ospatu du, ja entetak ez dago. Dena petau du, Bai, baina jende oso guaia dijoa, Jende oso guaia dijoa, kartelera oso potentia. Oso potentia. Ta horrekin ikusten bai gatzala argi, jendeak musikan aldere bai teula, kultura dalako da, artia dalako. Bai, obviamente, eta disfrutau inberda. Ez geha jun, ez du euki placer hori jutekoa, ze bueno, pare bat gauza dazkau, eta ezin izan dugu jun. Baina bai egia da, olako gauzak beti iteituela, musika gustatzen zaigun pertsonak aukera horiek eukitzeko, gure artistak ikusteko. Eta jarraitu musika entzuten. Eta jarraitu entzuten zuek nahi zuena. Hoi da.
Esan que mila esker Joseba, pizkat zuri polita izan dela reencuentro. aspaldiko Bai. memoria horiek gaur egun gure ikusleei plazaratzea. Ta ikusteak aspaldi zinala hauten, que con Ja, el bai, TFG bai, da bai. gauzoi denak, buro belarre honga. Gaina Bilbon, Zarautzen. Horratikan. Así que, bueno, nik uste Joseba beste behin etorriko ala. Plazer bat izan dela Joseba, eta ez dakizu zer egin erazun esan. Ez detakitolako gauzetan zer esan. Aupa marmarrian! Ta jarraitu marmaren entzuten da brat entzuten. Bai. Eskerrik asko Joseba. Ahí ez da kaso zer? Bai, alkoholika. A ber, txoin. Oain. Eiz ez txin-txin. Joe. Beste behin. Best alkoholika. Agur!